Bintzatzer bat jasaten. Lendabiziko gauza, hemen gaur niri eskaini didazuen aurreskua, lore sorta, bertsoak, hitz politak, eskaini nahi nizkideke, ieslari, preso politiko eta bidean geratu diren guztiei. Azken 50 urte hauetan ezker abertzaleak eraman duen borrokak ekarri gaituen lekura. Ekipo bezala funtzionatu duelako ezker abertzaleak, talde moduan ederki funtzionatu, eta hemen gaude bizirik daukagu oraindik gure proiektua, independentzia eta sozialismoa, eta aurrera egingo dugu beti ere, kartzelan oso ondo ikasten den moduan, elkarrekin, taldean, aurrera eginez. Beraz, denok elkarrekin, badugu zeregin, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria sozialista! Gora!